Isabel eta Josu Azpiria, mila esker gurekin egoteagatik. Eta bueno, bai inguru honetan aukera izango dugu lasaiago batean edo lagun artean aritzeko aurrera begira ditugun erronkez, lehen aipatu ditugun diagnostiko eta gari eta olatzek egin digute aurkezpen horietatik azpimarratu nahiko genituzken elementuak hartu eta ez sintesi lan bat edo egiteko. Orduan, zuzenean lehenengo galdera da pasata, eskatuko dizuet bakoitzari denbora ondo neurtzeko, gero amaieran galderetarako tartea eduki dezagun. Orduan, aurreko saiotik, garik eta olatzek egindako diagnostiko horretatik, zer gehituko zenukete, zer kendu edo, zein ñabardura zehaztuko zenukete horretatik, diagnostiko hori osatze aldera. Bai, entzuten da? Askopeatu behar dut edo... Bai. Bueno, hasteko egunon, eta... Nik uste ardura handia dela hemen hitz egitea, aurrean ikusten den gizataldea kualitatibotasun handiko gizataldea dela iruditzen zaidalako, eta baditugun erronken aurrean gako nagusietako bat, edo galdera nagusietako bat izango delako, ia badagon honi buelta emateko gizatalderik. Eskalonatuta, ez da? Eta nik uste hemen gaudenetako batzuk, hemen zaudeten guztiok seguru asko, horren parte importante bat zaretela eta oso importantea dela elkarrekin hitz egitea eta elkarri aditzea, ez da? Orduan, alde hortatik pozik, eta baita ere, nik gehitzeko, beti dago asko gehitzeko, ez da? Baina lehenbizi izango nukena da, esan duten guztiarekin erabat bat egiten dudala, eta bain zuzen ere hortik, urte batzuk lehenago hortik abiatu ginela baita ere, esnatu ala hil horretatik, ez da? Uste badela denbora bat, nolabait hau, esnatu ala hil hau sumatzen zena, ez da? Eta beraz, erabat bat haien ueran izatekotan ere, gehitu nitezke gauza batzuk. Bata kontakizuna, olatzek aipatu du, eta nik uste kontakizunean esan duenaz gain esan litekela, ez da? Nolabait 60 urtetako ziklo bat egin dugu, aurreko euskal pizkunde eta aurreko eragiletza aro askoren ondare hori jasota, eta 60 urte horietako kontakizuna, nolabait, 5 elementutakoa izan da, 5 elementu, ez da? Bata, balio kontakizun bat, euskarak daukan balioa, gure identitateen ardaz moduan hizkuntza zarra, balio kontakizuna eta bestetik biktima kontakizuna, ez? Zer egin digute, zapaldu egin gaituzte, eta bar, ez? Bi elementu horiek ikusten dira munduko hizkuntza minorizatu guztietan, une honetan, herri indigenetan eta bar, baina bi elementu horiek ez dira aski erreakzionatzeko, inoiz. Eta hemen gertatu zena, mutazio bat bidez, 3. elementu bat erantzitzaiola, eta hortaragoaz, hau da. Badu etorkizuna honek, gure seme-alabak irudikatzen ditugu, honela, euskaraz, eta hortarako funtzio guztietarako euskara sortu, bersortu eta ontaragoaz, ez? 3. kontakizun elementu hori erantzi genuen, eta baita ere 4. bat honi lotuta, eta da euskara ez da bakarrik hizkuntza bat, bada gizarte justuago, berdinzaleago baten eta herri hobe baten justiziaren ideiari lotutako hizkuntza bat. Gero modalitate politiko desberdinak hartuko dituena. 4 elementu horiek ekarri gaituzte hona, baina uste diagnostikoak esan behar duela 4 elementu horien, kontakizun elementu horien indarra ahultzen ari dela belaunaldi berrietan. Arrazoi logikoen gatik, ez hemen luzatuko, baina arrazoi logikoen gatik ahultzen ari da. Hala uste ez ditugula amortizatzutat eman behar, kontakizun elementu horiek, baina gehiago gaineratu behar dizkigula. Segurazko munduko kapen bat, munduko hizkuntza komunitateen familian kokapen bat eta mundu diskurso bat, anistasunaren inguruko diskurso berri bat, eta bat, uste dut, diskursoan kontakizunaren gaian. Eta gero nik gehituko nukena, baina hemen ez dago denborarik 5 minutuan egiteko, uste dut baita ere gure artean zintzoak izan behar dugula, eta
pixkat gehiago elkarrekin konfonduta hitz egin, ez? Eta hitz egin behar dugu baita ere gure eragiletzaren diagnostiko. Osea, ez, egoera hau da, bale, baina aldatu nahi badugu egoera, zein da eragile sistema, hori aldatzeko egoera eragile sistema. Eta eragile sistemaren diagnostiko ere egin behar dugu, nola gaude. Bai? Alderdiak ditugu, ze alderdi, nola daude gai honekiko, erakunde publikoak ditugu, ze erakunde publiko, nola daude gaiekiko, erakunde sozial zibilak ditugu, nola daude sinesgarritasun maila dute alderdiekin eta ze sinesgarritasun maila falta dute. Mugimendu dimentsioa nola daukagu, segur asko ahulduta, asko teknifikatu da euskalgintza, baina mugimendu dimentsioa ahuldu egin zaigu. Zer egin behar dugu mugimendu dimentsioarekin? Jakintzaren arloak ze paper jokatu behar du? Bai? Jakintza, hau da, beti esaten dugu ez, politikaria izaten dugu, hau ez da bakarrik iritzi politikoen esparru bat, baita da ezagutzaren esparru bat, ezagutza tekniko baten esparru, ekonomia moduan. Ez da iritzia bakarrik. Eta horrekin adiez lan asko egin diteke politikoekin, behar bada sektoretik egin ez daitekeen. Eta orduan, eragiletzaren diagnostiko bat egin behar dugu, eta nik hor diagnostiko horretan ikusten dut arazo batzuk, politikariak datozela, gatazka politiko sakon baten, eta mesfidantza ikaragarrizko garai batetik. Euskalgintzak ere gatazka horretan ez duela jakin kokatzen erabat ondo, eta horren ondorioak pairatuko dituela datozen urtetan. Mugimendu dimentsioa ahulduta daukagula, zilborkeria asko dagoela euskalgintzan, eta hemengo asko nolabait sentitzen dugula nahi gabe euskararen zilborra garela, gure erakundea, gure sektorea, gure enpresa, eta euskarak zilborra asko ditu, eta barrez, orduan, uste dut, eragiletzaren diagnostiko bat ere egin behar du. Bai, egunon denoi, eskerrik asko, Telesforo Monzoni, hau antolatzeagatik. Nik uste dute, ez, hemen bildu garen guztiok biltzeak adierazten dula behintzat kezka bat. Espektatibak niri sortzen dit kezka, ez da lehen zerak jonek aipatzen zuen, ez, hainbeste jende kualifikaturen aurrean hitz egiteak, ardura eta kezka bikoiztu edo hirukoiztu egiten du, baina eraberan uste dut hau bera badela zerbaiten sintoma, eta aspalditik arrastaka dakarkigun sintoma baten ondorio dela. Hau da, denok, gaudenok behintzat, aspaldi xamarretik jabetuta gaudela hau ez doala ondo, baina ez dakigula oso ongi zer egin. Hor, lehenengo saioan, bi diagnostiko leku desberdinetatik egindakoak, biak oso baliozkoak, biek ere hizkuntza baten normalizazio eta biziberritzaren konplexutasuna zenbaterainokoa den apuntatzen digutenak behintzat, hor konplexutasun geruzak erantzi litezke. Baina uste dute oso ekarpen interesgarriak egindakoak, baina bereziki, eta jake diagnostikoari lotuta dan galdera, olatzek eta ikerketa taldeak egin duen ekarpen horren azken zatitik abiatu nahiko nuke, eta lotzen da nolabait, jonek ekarri duenarekin, eta pixka bat naturalizazioaren ideia, ezta? Osea, non gauden momentu honetan hizkuntz ideologiari dagokionean. Ustet hor asko daukagula pentsatzeko, guztiz kontakizunarekin lotzen diren gauzak, baina nolabait kosta egintzaigunak, esango nuke azken hamarkada luzeetan hontaz aritzea, oso lotuta dago gure historia garaikidearekin hau guztia, baina urgentziaz eta lastertasunez eta sendotasunez eta konplexutasunez egiten ez badugu, faktura handia ja pasatzen ari zaigu eta pasatuko digu. Zematen du gauza batzuk berez gertatzen diala, eta ez gazteen ikuspegitik bakarrik, baizik eta oraindik ere kosta egiten zaigu. Hor diagnostikoan azaldu diren gauza batzuei nire ustez beren izenez deitzea, ezta? Ze behintzat, eta hauek ere termino berriak dira, ez? Erdalduntze bat gertatzen dela, ez? Ez da hain zarra gure hiztegian, ez da? Erdalduntzea gertatu egiten da, eta etengabe gertatzen da, bai? Gaztelera duen berriak eta frantses duen berriak gure seme alabak etengabe ekoizten ditugu, bai?
Eta hori nolabait gure hizkuntza auziaren panorama hontan ez da inoiz jartzen. Minorizazio prozesu bat bizi dugu, uste dut hori presente izatea importantea dela, hor dauden egiturazko gauzak ikustea eta egoki izendatzea importantea dela, hain zuzen ere, hortik ere pasatzen delako diagnostiko oso eta zorrotza. Eta horrekin lotuta, beste gauza baterako ari nintzen, bakizue, ni pixkat badaukat beti Diogenes joera bat, beti gauza nerekin zamatu behar ditut, eta beti ibiltzen naiz pixkat iraganera begira. Hau iragan hurbilekoa da, baina da, Idoia Mendiak 2017ko Hermes batean idatzitako artikulu baten pasartea. Euskara askatasunean deitzen da, ezta? Eta esaten du, jakin badakigu Euskadin bi hizkuntza ditugula, biak ofizialak. Egia da biak ez daudela egoera berdinean. Eta horren ondorioa da, gaztelania da denok ezagutzen duguna. Eta aldiz Euskara, hiritarren parte batek baino ez du ezagutzen eta erabiltzen. Eta segitzen du. 1982ko Euskararen legearen izaeran koofizialtasuna eta adostasuna zeuden. Euskara ez jakiteagatik hiritarren eskubideak ez zirela urratuko bermatzen zuen lege horrek. Hau da, 82ko legearen funtsa Idoia Mendiak esplikatuta. Eta gero segitzen du gauza interesgarriak esaten gero gertatu diren gauza batzuei begira. Esate baterako esaten du 2003ko kontsumilatzaileen eta erabiltzaileen estatutuak gainditu egiten du kontsentsu hori. Hain zuzen ere, isunak ezartzen dituelako euskaraz erabiltzeagatik eremu pribatuan, ezta? Ez dago hizkuntza eskubideen urraketaren zerarik. Edota EAJ eta Bilduren artean adostutako udal legea. Bai? 2017an. Hemen kontakizun bat dago. Eta netzako hemen arduragarriena da, esaldi hau. Egia da, biak ez daudela egoera berdinean. Gaztelania da guztiok ezagutzen dugun hizkuntza. Eta hori ez da problematizatzen. Ez dugu guk problematizatzen, ez du inork problematizatzen. Eta berriro diot, guk gure seme-alabak urtero, milaka eta milaka jartzen ditugu gaztelera dun edo frantsestun berri egiteko bide horretan. Erdalduntze makina horren eskutara. Oingoz, hemen. Mila esker, gonbidapena gatik, Telesforo Monzoni, eta nik ere ardura handitu bizi dut gaurkoa, eta saiatuko gara lanak ahalik eta txukunen egiten. Nik hasteko, ez dakit, hiru konstatazio egin nahiko nituzke, ez? Eta lehenengo konstatazioa, nire ustez da, orain artekoak eman duela eman beharrekoa. Deitu, geldialdi, geldoaldi, larrialdi edo denelakoa, baina nik uste adostasun konpartitua dela eman duela eman beharrekoa, eta hizkuntza politika berri bat behar dut. Eta guk horri deitzen diogu, politika publiko berriak behar ditugula, egitura berriak eta terbe juridiko berri bat. Eta baita ere, kontakizun bat hori elikatuko duen. Hori alde batetik, ez? Orduan, hizkuntza politika berri bat eraiki behar da. Bigarrenik, nik uste dut, soziolinguistika eta demolinguistika berriak eman dizkigula gako berriak, eta gaur Gariko hitzek eta Olatzek azaldu dizkigute, eta nik aipatuko nituzke bi kontu garrantzitsuak direnak, ez? Eta bada, euskara gutxi erabiltzen denaren eskema, marko mentala nola apurtzen den, hori elikatu guk geuk ere, eta horrek mina handia egin digu. Eta gero bestetik, hiztunetatik eta hiztunen garrantzia eta komunitatearen garrantzia kendu gabe, hiztunetan fokoa jarretatik politikan jarri behar dugula foko, egituretan. Eta nik uste dut horre ere badagoela beste gako garrantzitsu bat aurrera begira, ez? Eta hirugarrena, eta nik uste eta ados gaudela, hau guztia elkarlanaren bidez eraiki behar dugula, lankidetzan, eta orain tokatzen zaigula lankidetza, sistema, logistika guzti hori eraikitzea. Alderdi politikoen artean, indar berritza honekin konprometituta dagoen alderdien artean, erakunde publikoak eta euskalgintzaren artean, eta euskalgintza barruan ere bai. Eta iruditzen zait, hiru
hiru foko horiek garrantzitsuak direla, hizkuntza politika berri eraikitzea, soziolinguistikak ematen dizkigungako berriak kontuan hartzea, politika publikoak diseinatzeko, eta orain, datozen hilabeteetan, logistika, lankidetzazko logistika, arkitektura guzti hori eraikitzea, eta ikusiko dugu, datozen hilabeteetan, ea borondatea dagoen horretarako, edo ez, eta nik uste horretarako momentua iritsi dela. Mila esker, horren igual komentatu duzu galdotze prozesu honetan, edo modu askotara izendatu daiteke, orain bizi dugun egoera hau. Orduan, planteatuko dizudan hurrengo galdera da, orain arte hau guztia egin da, egoera honetara ekarri gaitu, eta beraz, epe ertain luze bati begira, hizkuntza politikak egiteko prozesu horretan, zer egin beharko litzateke ezberdin, ez agertu zaizkigun eszenario horiek edo ekidin, edo beste bide posible batzuk ere izan ditzagun etorkizunari begira. Bai, hasi aurretik igual zehaztapentxo bat hizkuntz politikaren ulerkeraz beraz, ezta? Ulertzen dut hemengo markoan ari garela politika publikoen, hau da, araudi plangintza eta halako proposamenez, ezta? Baina azpimarratu nahiko nuke, ze gainera uste dut hemen, eta Jonek oso ongi aipatu du, eragiletzak egin beharreko berrikuspena, eta nik uste eragiletza guztiek etengabe egin behar dutela berrikuspena, batez ere gure bezalako egoera aldakor eta dinamikoetan, ezta? Baina, azpimarra egin nahiko nuke baita ere hizkuntza politika eta pentsamentu feministak erakutsi digun gauza importantenetako bate uste dute dela politika bizitzaren dimentsio orotan gertatzen dela, ezta? Orduan, hizkuntza politika orokorrean ezarian ere egiten dugula. Ez da erakunde publikoetatik bakarrik egiten da eragiletza askotarikoetatik eta norbanakoek ere bai nolabait, ez? Eta gainera, gurea bezalako testu inguruetan, berariaz euskararen aldekoak ez badira, gazteleraren edo frantsesaren aldeko hizkuntz politikak egiten ditugu. Hau da, gure jardunetan etengabe daude, eta baita botere publikoen eta gobernuen jardunetan ere, bai? Ez badia propio pentsatzen euskararen aldeko hizkuntza politikak, gazteleraren da frantsesaren aldeko hizkuntza politikak egiten dira. Hau da, ez dago neutralitaterik, berriro noa lehen olatzek ekarritako zera horretara. Hori alde batetik eta gero bestetik Euskal Herriaz ari gara, bai? Baina denok dakigu eta bereziki botere publikoetatik hizkuntza politikak egiteko aukerez ari bagara, partizio politikoak oso baldintza desberdinetan jartzen gaituela, ezta? Orduan pixka konplexua da, galdera oso zabala delako eta zehaztapen asko beharko genituzkelako, baina esango nuke kontseiluan pixka bat ohituta gaudela, ez? Zailtasun horretan pentsatzen. Hau da, ari gara nazio bati, herri bati, baina oso egoera desberdinetan dauden administrazio politikoa, ezta? Baina alde horretatik argi daukagu proposamenak oinarria meintzat orokorra izan behar duela. Eta proposamen oinarria, eta hori aspalditik esaten ari gara, metafora desberdinekin, uste dut azken urteetan gehien nagusitu denetako bat jauziarena dela, hau da, diagnostikoan badago, hau ez doa ondo zer behar dugu jauzi bat, bai? Batzuta metaforak importantea dira, aldartearen berri emateko gero zehaztea izaten da kostatzen dena, ezta? Baina uste dut jauziarekin zerbait egiten ari ez garen hortaz ari garela. Eta kontseiluan behintzat argi xamar daukagu horren oinarria zer den. Eta paradigma aldaketa bat ez ari gara. Paradigma aldaketa bat, aintzat harturik, bai, orain arte euskararen aldeko hizkuntza politikak egiteko zoru optimoena Araba, Bizkai eta Gipuzkoan egon dela, Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta horren zorua, 1982ko euskararen legea dela. Orduan guk dioguna da, hor, eredu horretan gertatu behar da jauzi bat. Hor gertatu behar da paradigma aldaketa bat. Eta zein da paradigma aldaketa?
Zuztarretik aldatzea, lehen, ez? Oso ondo sintetizatzen du, nik uste dut, Idoia Mendiak, lege horren filosofia, zerren gabezia dauka, ez daukala gizartea euskalduntzeko bokaziorik. Ez dauka gizartea euskalduntzeko bokaziorik. Eta esango nuke, hau esatea bera ere, gure helburua, gure xedea gizartea euskalduntzea da, esan gaitza gertatu zaigula azken urteetan, hala adieraztea, ezta? Guri gertatu zaigu, kontseiluan gertatu zaigu. Hau adierazteko ezagutzaren unibertsalizazioaz ari gara, behin eta berriro, bai? Halako batean, komunikazioan aditua den batek, santzigun arte, zergatik erabiltzen dezue eufemismo hori, ez? Baina, pixkat, berriro noa, kontakizuna, ideologia non gauden zentzu horretan, ez? Bueno, hala ere, gure terminologian ezagutzaren unibertsalizazioa da oraindik, orain nahi naiz pixka bate aurrera tiraka, besteari ere heldu nahi niolako. Baina paradigma aldaketa horren funtsetako bat ezagutzaren unibertsalizazioa da, bai? Lor dezagun gizarte bat, jar dezagun hortzemugan gizarte bat, denok euskaldun ere izango garena. Ambizio eta bokazio hori izango duena. Besteak beste, hori delako gizarte kohesiorako bermeetako bat, justizia sozialerako bermeetako bat, eta zer esanik ez, zapalkuntza egoera, minorizazioa egoeran dagoen hizkuntza baten normalizazio eta biziberritzeko gaur egungo mundu testuinguruan, gure testuinguruan berme bakanetako bat. Gure proposamena oso laburbilduta hori da, hori ikusten dugulako dela ezinbestean erabilera normalerako akulua bermea, bai? Eta nolabait etortzen zaizkigun zailtasun guztiak hortik datozkigulako neurri handi batean, bai lege aldetik, bai bestelako dinamiken aldetik. Jakina, hori da hortzemuga. Baina hortzemugak posible egiteko, eta politika publikoen bidez egiten da, behar dute progresibotasun bat, behar dute plangintza bat, behar dute baliabide batzuk, behar dituzte dispositibo batzuk erdalduntzeak dauzkan bezala. Erdalduntzea ere dispositiboz beteta dago, arauz beteta dago. Guazen hori guztia pentsatzera. Ze uste dut ezagutza badaukagula, hortzemuga ondo jarrita, neurri epe eta neurri zentzuzko eta zehatzekin egingarria dela. Ni naiz. Bat nator Idurrek egin duen irakurketarekin eta gehituko nuke, hizkuntza politika ez dela bakarrik hizkuntza, ez duela hizkuntza politika bakarrik egiten, ez? Gizarte politiketatik, politika industrialetatik, kultur politiketatik, baita ere hizkuntza politika egiten ari garela, ez? Eta hor ere eragin behar dela. Usten badia zuen nik pixka bat, saiatuko naiz, gure ustez, estrategikoki zenolako eremuak eta hildoak landu beharko genituzken. Pixka bat, aterrizaje politikalean zer egin beharko genukeen, ez? Eta gure iruditzen zaigu, geruzatan pentsatu dugu gure eskema estrategikoa, ez? Eta lehen geruzan egongo litzateke nolabait gaitasuna areagotzea eta euskararen unibertsaltasunaren ideia. Pixka bat, lehen Garik eta Garikoitzek aipatu duen hildotik, ez? Eta hori iruditzen zaigu gaudela bi hiru oso hizkuntza ereduen eraldaketa jarri behar dela martxan. Euskalduntze eta alfabetatze sektorearen eraldaketa bat, eta hizkuntza harrera handi bat eraikitzea. Eta hori iruditzen zaigu, euskara ikasteko eskubidea, eskubide sozial subjektibo universal bezala aldarrikatu beharko genukela, euskal herritar guztiei aukera guztiak emanez, oztopori gabe euskara ikasteko. Hori egon litzateke muine. Ondoren, bigarren geruzan,
nolabait eremuak trinkotu eta arnasgunen gaia txertatuko genuke. Eta hor ikusten ditugu, hiru nagusitasunezko eremu sortu beharko lirateke. Batetik aisialdi antolatua, hori askotan aipatzen dena. Beste bat litzateke administrazio publikoa. Administrazioak duen botere formal eta materiala baliatu behar dugu eta bere trakzio almena aurrera eraman. Eta hirugarrena izango litzateke arnasgunean. Arnasgunen babes juridiko eta politiko garrantzitsu bat. Eta ondoren bi eremu egongo lirateke hiriguneetaran, hirigunen gaia ikusi hirik Euskal Herrian ematen ari den metropolizazio prozesua, hirigunetara oinarritutako estrategia bat garatu beharko litzatekeelako, eta lan munduak eskatzen duen erronka eta konplexutasuna ikusirik iruditzen zait egitura propio bat sortu beharko litzatekeela, sozietate bat, edo dena delakoa lan munduari atakatzeko. Eta azkenik, lehen pixkat olatzeko, pixkat aipatu duen kontakizunen ikuspegitik, hori guztia elikatuko duen nolabait, elikadura simboliko eta txikimenduen geruza izango genuke. Eta hor sartuko genituzke politika kulturalak, adimen artifizialak eta teknologiak duen eragina, ikusentzunezkoek, eta batez ere ikusentzunezkoen bidez eta kultur politiken bidez gure narratiba propioak sortzeko almenarekin. Ez talako bakarrik euskararen erabilera hizkuntza gaitasunarekin badator, eremuak edukitzarekin ere bai, baina baita ere identitate batekin, kontakizun batekin bat egitearekin. Eta hori guzti ahalbidetzeko aterbe eta arkitektura juridiko berri bat, geroxeago bai Mirenek eta bai Iniok aipatuko dituzte gauzak, baina nik uste dut hemen ere paradigma aldaketa bat baliatu behar dugula, eta hizkuntza eskubidetatik oinarritutako legedietatik eta euskararen legean dagoen bezalaxe, eremuak euskalduntzeko eta nagusitasunezko eremuak sortzeko aukera emango digun arkitektura juridikoak eraiki behar ditugu. Bestela, aipatzen ari naizen hau guztia oso zaila izango da aurrera eramatea berriki ikusi dugun bezala. Orduan hori da, pixka bat, gure eskema estrategikoa edo buruan daukaguna gutxi asko nola izango litzatekeen. Eta honek gero eskatzen dut lurraldetasun ikuspegi batetik egokitzapen bat. Ez da berdina EAN, barruan, arnasgunetan nola eramango dugun aurrera, esaterako ereduen eraldaketa, EAN eraman beharko litzateke aurrera lehentasun moduan, Nafarroan ere bai, baina Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, adibidez, herritar guztiek euskararekin kontaktu minimo bat izatea, estrategikoa da. Horrek aukerak emate, horrek euskararekiko dituzten sentimenduak eta dituzten iritziak baldatzen ditulako erabat. Orduan, horrelako marko estrategiko baina, ondoren, bestelako bide horri lurralderatuagoak eraman beharko genituzkela irutzen zegu. Bai, nire kasuan, aitortu behar dut, galdera aukera egin izan balitzaituela 5 urte. Erantzun beharko nukela, ditudan intuizioekin, eta hau, lantzen urteak ebilita gero, ditudan iritziekin, iruditzen zait, ez gaudela puntu horretan, eta zintzoa dela aitortzea azken urtetan gertatu diren gauzak eta egin diren lanketak. Hala uste dut, zintzoa dela, azken urtetan egon da euskararen etorkizun ikuspegiaren lanketa kolektiboa. Bide bat egin du, kontraste fase batzuk pasa ditu, alderdi politiko nagusienekin egon gara, hor dauden heldulekuak ikusi ditugu, horietako batzuk, aipatu dira hemen, ez abar, orduan, nik uste hor kokatu behar dela, ez da, eskema, ez. Uste dut eskema bitarikoa behar dugula, batetik behar ditugula politika publikoak, gizarte politika, gizarte osoa begira, eta bestetik behar ditugula komunitate estrategiak. Hau luzea litzateke esplikatzea, zergatik komunitate moduan ikusi behar dugun gure burua, eta aldi berean gizarte moduan, eta zein den diferentzia. Baina, luzea litzateke, baina, batez ere gizarte politika egin duko dut, labur-labur, eta gero, komunitate estrategiaz, ez.
Gizarte politiketan nolabait planteatu dena Euskararen etorkizun ikuspegian, gero aipatuko dut ez, baliazio maila izan duen eta zerrez, nolabait planteatzen da, hemen lehen esan den guztiaren hildotik, hau da, inpaktu handia datoz, eta ez goaz ondo. Horrela joan ezkero, atzera egingo dugu, eta behar bat dagoeneko hasiak gara, ez da? Eta berezik hemen garaikoitzek esan dituen gauza batzuk, eta ez dakit benetan serio hartzen ditugun, eta errealitate horretan hanka bat jartzeko gai garen. Zalantza egiten dut benetan. Baina, inpaktu handia datoz, beraz, politika publikoek izan behar dute, inpaktu handiko politika publiko. Oda, inpaktu handiari, inpaktu handia. Eta, inpaktu handia egiteko ardatz sistema bat da planteatu dena. Lau aipatuko ditut eta gero beste dago, ez da? Bat, lan eremuan, ikera aipatu dut, ez da? Lan eremuan uginaldi bat sortu behar da, ez da nahikoa ez jarraitu dezagun Euskal Autonomiko bai jarraitu dezagun, baina egin behar dana da eskala txikitik eskala handia bez. Zorionez ez dira, hitz hutsak, ze momentu enten dago, onlako txosten bat, bukaeran ziadeko zenbakiak jarri dituena, nik 40 urte damaratate Euskalgintzan, uste dut Euskalgintzan nire bizitza guztian ikusi duan txostenik onena dela. Eta harritu naiz, Euskaren aholku batzordeak onartu zuen, eta teorian Eusko Jaurlaritzaren aholku batzordeak onartua da. 10 eta 20 urterako planitza ikaragarri enbiziotsua. Nire galdera da, egia da, EAE bakarrik dela, ia hori gero benetan gauzatzeko aski borondate politiko eta akordio politikorik egongo den. Lan eremuan, kriston jauzia egin behar. Bi, aisialdi antolatua ere aipatu da. Aisialdi antolatua da zera bat, hezkuntza ez formalaren esparru osoak izugarrizko eragina dauka gazteengan, migratzaile gazteengan, aur migratzaileengan, migratzaile ez direnengan ere benuski, hori da eragin esparru bat ikaragarria eta nahiko antolagarria dena. Hor, plan nazional bat antolatu behar da, eta hori ere politikoki egingarria. 3, hezkuntza. D eredua 2.0 asmatu behar dugu. D eredua da, hasteko, funtzionatzen ez diguna. Hora, iztun osoak deitzen dena, zer da iztun oso bat, ze ezaugarri ditu, iztun osoak masiboki sortzen ez dituen D eredu bat dugu. Horrek eskatzen du egundoko inpaktuko lan. Irakasleak birmoldatzen, modeloak birmoldatzen, inkluso igual taldekatzearen meloia irikitzen, ez dakigu nola, baina bai meloi hori iriki behar da, eta beste mila gauza. Orduan, 3. inpaktua, ez? 4. inpaktua, edabideak. Edabideetan, Euskal edabideen matriza, 80. hamarkadan sortutakoa da, eta 80. eta 80. hamarkadan. Eta ez du balio. Zer zelako, telebista potente bat ikuiko dugu, Euskaldun guztiak ikusuko dutena, eta ez du funtzionatzen. Ez telebistak, prentza oso minoritarioa da, eta baditugu bestelako estrategiak bultzatzeko zerak, eta segurezko, ikusi behar, resentitziak nundi datuzen, batzutan politikatik, bestetan ja sektorean interes errotuak sortzen direlako, eta inkomodoa dalako mugitzeko. Baina, 80. hamarkadako matrizia daukagu edabideetan. Eta aldatu liteke, eta badaude proposatzen. 4 aipatu ditu. 5. hemen, ni baino askoz gehiago dakite horretaz, nire aurretik etorri direnak, batez ere garikoitzek, arnasgunean politika integral. Pasa behar dugu, arnasguneak aipatzetik, arnasgunean politika integral bat edukitzea. 6. administrazioa. Gure txostemean, hemen dago Josean, eta ez dakit Maite Zipitria hemen dagoen, bien artean, landu zuten, planteamenduak esan ez. Administrazioa izan daiteke, gure Euskal Herri honetan, hizkuntzaren arnasgune funtzionala. Behar bat, arnasgune hitza aldatu beharko dugu, badaude batea, arnasgune deitu behar dugu geografikoei eta funtzionalai, igual, hobeda hitza aldatzea eta elkarrobetu ulertuko dugu, baina administrazioan eman beharko pausa. Beste bat, etorkinen harrera sistematiko, etorkinen harreraz ari gara hitz egiten, baina antolatu dezakegu gure udalekin, gure euskara elkarte zibilekin eta gure euskaltegiak gure indar zibil eta udalekin etorkinen harrera sistematiko bat egiteko modua. Behar da herri errezenetatik hasita. Eta beste bat, ondo zeutzen duena zerak, Josuk, teknologiak eta adimen artifizialean datorren dena.
Uste dut honetan ere, eta aitortu behar dut, guk gure diseinuan, igual lehentasun handien artean ez genuen sartzen euskalduntza alfabetatzea, baina nik pertsonalki hortan ere evoluzio bat izan dut, ikusi dualako momentu honetan indarra dagoela hor, indar humanoa dagoela eta proiektua dagoela hor. Eta gaina euskalduntza alfabetatzearen gaiak ukitzen dituela, bai etorkinen harrera linguistikoa, bai lan prozesua, bai aisialdi antolatuaren gaia, eta bere baitean duen garrantziarekin ordu modu. Hor ditugu, 8 o 9 gai, aukera ematen dutenak, alderdietara joan, eta esateko, ja ez gara ari esaten euskara jauzia ez, 8 jauzi hauek, 9 hauek, eduki hauekin, txosten hauekin, diru honekin, eta balia bede hauekin. Zein da nire ustez albiste ona? Baina puntu horretan gaude. Ze zentzutan puntu horretan, Pello Otxandiano hemen dago. Oin dela urte bete, gai hau eta diseinu hau jakin zuen PNV-ko buruak eta lehendakariak, eta jakin zuen horren aurretik EH-ko buruak. Da, badakit, gero gauzak asko politikan mugitzen dira, alderdietako buruak buruz egiten hauteskunde da, eta baina oin dela urte bete, lehendakariak bere investidura diskursoan esaten du. Euskalan jauziak eman behar dira, jauzi sistema bat planteatzen da, kasu horretan, euskaltzaindiako, nik hemen aipatu dudan txosten horretan, eta gu txosten horren hildotik lan egiteko preseko du. Eta erantzunean, oposizio buruak, hemen dagoen Pello Otxandianok esaten dio. Guk ere ezagutzen dugu ardatz sistema berri hori, eta gu ere pres gaude lan egiteko ardatz sistema berri horren hildoa. Hau da aukera politiko bat, 40 urtean ez dugu nahi zen Euskal Herria. Nire galdera da, norbaitek badu interesik hau oztopatzeko? Norbaitek badu interesik bidea oztopatzeko, bera argazki ez delako ateratzen edo hau gure funtzioa zen edo galdera serio egiten dut, Uste dut aukera baten aurrean daudela. Noski, hirugarren flankoa. Hirugarren flanko funtsezkoa, SOE. Eta bena, aztertu beharko genuke, SOE hegoaldera begirari naiz, hemen iparraldera begirare gorkatorrera hemen ikusten dut, so gutxi iparraldekoak gaur, baino SOE-rekin ere, hurbilpen bat egin behar da, kriston, bai, esan dezakegu, beira hau ez esaten duten, nahi dana, baina garbi daukagu, herri honetan kultur politika sendoan, hizkuntza politika sendoan nahi badugu, edo eta lege aldaketak nahi baditugu, bide lagunak beharko ditugula. Ze pedagogia egin behar dugu hauekin. Hemen aipatutako ardatzetatik, zeinetan lortu genezake haiek gutxienez egiten ustea. Zeinetan ez, zeinetan engaiatzea. Osea, gaia oso konplexua da, ez dugu egiten 80. hamarkadako euskalgintzaren diskursoekin. Honek eskatzen duelako harreman dentsitate bat, eskatzen duelako sinesgarritasun bat alderdien aldetik, alderdiekiko, ikusi behar da, nork dauka sinesgarritasuna. Ez dauka momentu den euskalgintza antolatuak? Bai, bale, baldin badauka, perfecto. Ez dauka, behar bada jakintzaren inguruko jendeak eukidezake sinesgarritasun bat, igual diskursoa izan behar da, soziolinguistika ez da bakarrik iritzi politiko bat, baizik baita jakintza bat da, osea, goazen dena batera. Uste hori da den mezua, ez da? Eta hori ikusten dut, momentu honetan, guri alderdi batzuk adierazi dute prestutasuna sakonean, elkarrekin eta adituen monitorizazioz edo adituen laguntzaz, hizkuntza politika berri baten ardatzak marrazteko. Eta gainera, edukiak daude eta edukietan hitz egiteko prest. Esaten duena, ez dezagun hau lokaztu gure arteko zeatik zuk, zeatik nik, zeatik ez nik, eta uste dut garaia dela elkarrekin lan egiteko. Hartuko dut, orain Josuk bota duen azken esaldi hauetako bat, eta hortik tiraka jarraituko dugu. Aipatu dituzu eduki batzuk daudela mahai gainean, edo diagnostiko partekatu bat, edo denok babesten dugun gutxieneko oinarri bat badagoela. Eta aipatu ditugu, epe ertain luzera begira zein erronka edo zein bete behar egin beharko genituzken. Orain gehiago joko dugu epe laburrera, zer egin beharko genuke ze erabaki ezin dira albo batera utzi, atzera ezinezkoak diren horiek aipatu izakezu.
nik Jon horregatik nion, ez? Horren badaudela momentu batean, azpiegitura ditu diot, logistika, lankietazko logistika guzti hori eraiki behar den momentuan. Eta gu behintzat, horretarako, azaldu dugu kontseilloari, azaldu diogu gogota guneari, eta azaldu diegu alderdi politiko nagusiei, eta baita ere lehendakariari zein den gure berestutasuna. Bai pribatuan eta bai publikoan. Eta nik uste hor ez dagoela zalantzarik. Eta gero ikusi behar da hori guztia nola eraikitzen den, baina nik uste dut importantea direla epe motzean seinale positiboak egotea. Seinale palanka batzuk, aurrera egiten lagunduko digutenak, ez? Eta nire, gure jardunari pixka bat lotuta, iruditzen zait, epe motzean asko jokatzen dugula, igual alderdi sozialista ez da hor egongo, baina hizkuntza eskakizunen sistemaren lege aldaketaren. Segun zer pasatzen den lege aldaketarekin, da iruditzen zait oso importantea dela, alde batetik segurtasun juridikoaren ikuspegitik, baina iruditzen zaidalako jauzi bat dagoela bertan, administrazio publikoan bi hizkuntzak berdintasunez sarbidean pentsatzea eta sartzea paradigma aldaketa bat dakar, eta administrazio publikoa arnasgune edo nagusitasunezko eremu izateko elementu importante bada, eta iruditzen zait hor, segun ze pasatzen den, gauzak aldatu daitezkela. Ia da, aurrera begira, legia ez bada aurrera ematen, jarraituko gula lanean, ez? Baina uste, seinale potente bat, euskal gizarteari seinale potente bat emateko aukera paregabea daukagula aurrean, eta datozen hilabeteetan, eta gainera, egon dela lehia ideologiko kultural importante bat, euskara inposatzen ari garela, eta hainbat mezu etorriko direlako, eta iruditzen zait aukera ona izango dugula guk ere ongi armatzeko. Orduan iruditzen zen lehen seinale hori, lehen etapa hori, importantea dela, eta guk behintzat horrela bizi dugu, eta harremanak dagoeneko baditugu Eusko Alderdi Jeltzalearekin, eta baita ere alderdi sozialistarekin, alderdi sozialista gauza bat esaten du publikoki eta beste bat pribatu. Egia da gero publikoan esaten duena nagusitzen den. Baina, nik uste dut, alderdi guztiekin hitz egin beharra dagoela, eta hori guk oso argi daukagu, ez? Eta gero, epe motzean, datorren urtera begira, iruditzen zait euskalduntza alfabetatzean horratxa handi bat eman barko litzatekeela, eta gure ustez euskara ikasteko eskubidearekin lotutako lege bat aurrera eraman barko litzateke, guk hori prestatzen ari gara. Hau da, euskal herritar izateagatik ordu kredito batzuk izate euskara ikasteko. Eta horrek sekuelako inpaktua duka harrera ikuspegitik eta bar. Eta hori uste dugu epe motzean horre eraman beharreko kontua dela, bete beharretan bai, hizkuntza eskakizunen sistemarekin, bete beharretan progresibidade bat landuz, baina baita ere eskubideetan ere eraginiz, nik uste biak batera doazen bi kontu direla. Eta gero, horrez gain, iruditzen zait, arnasgunen inguruan ere proposamen bat landu beharko dela epe laburrean, baita ere aisialdi antolatuarekin, aldundiekin eta udalekin egitura bat, itun bat martxan jartzeko, eta azkenik aipatuko nuke ikusentzunezkoen eremua. Ikusentzunezkoen eremuan, erretza da, Katalunian azkeneko 3 urteetan egin duten hartu eta ekarri, eta ja martxan jarri. Eta horrelako seinale batzuk epe motzean, hizkuntza eskakizunekin, baina euskalduntza alfabetatzean, aisialdian, arnasgunetan, ikusentzunezkoetan, martxan jartzen baditugu, uste, eraldaketa prozesu hori bizkortzeko aukera izango dugula eta gure aldartea ere aldatzeko, ez? Lorpen zehatzak mai gainean edukiko ditugulako, ez? Orduan, epe ertaineko logistika hori landu behar da, baina epe motzean ere etapa zehatz eta lorgarri batzuk eta palanka batzuk ezarri behar direla
iruditzen zait, eta, bueno, horretan jardungo duguk. Bai. Nik epe laburrekoa oraintxe aipatuko dut, baina epe laburrekoan sartuko dut pixkat artifizialki lehen astu zaiten zati bat, ez? Oso politika publikoei begira jardun dut, eta ze bide horri egin litekeen euskararen politika sistema berri bat adosteko orduan, baina oso importantea da, eta igual epe laburrekoa baitere izan liteke beste aldea, ez da? Geure komunitate estrategia. Nik uste dut politikatik edo politika publikoetatik bakarrik ezin dugula elikatu. Oroar euskaldun izateko gogoa elikatu behar dela eta ez garela ari horretan aurrera egiten. Simbolikoki uste dut atzera goazela eta gero eta espainolagoak eta frantsesakoak galera oarkabe kulturalki eta gure gazteak ala direla eta oroar atzera goazela gure elementu simboliko eta gure sakoneko identitatean. Eta nik uste dut hor, komunitate estrategian, gauza hain badaude, baina igual erdigunekoa izan beharko lukela, euskararen eta herritasunaren inguruko mugimendu sozial dimentsioa berrindartu behar dugula. Mugimendu sozial bat da, feminismoan, ekologismoan, eozen gaietan, mugimendu sozial bat da, gizarteari amets bat, utopia bat, eraldaketa sakon bat proposatzen dion eta etengabe hortik tiraka hori, utopia hori, amets hori taupatzen dion entitate edo indar soziala. Uste hori ahulduta daukagula euskararen kasuan. Eta horoak desordenatuta egiten du. Gauza bat honek, besteak korrika honek, besteak ikastolek zer, baina ez gaude antolatuta eta gutxiago herri. Nik esango nuke gure ajedrez taulan ditugun taulekin, ditugun piezekin ez digula honi bueltan. Uste dut, alfil berri bat, o pieza berri bat, atea barko ginukela mai gainera. Orain arteko dauden pieza guztiak, balioetziz, errespetatuz eta haien aurrean txapelak enduz. Baina uste dut, behar dugula euskararen eta herritasunaren inguruko mugimendu sozial moduan antolatuko den masa erakunde bat. Eta egin dezakegula oraindik, ez dakit hemendiko 20 urtera, oraindik egin dezakegula. Orduan, izan liteke beste eredua, baina edozen kasutan aitortu behar dugu mugimendu sozial dimentsioa ahulduta daukagu. Eta gero jakin behar dugula eragileak banatzen. Ze, askotan eragileok gehiegi handiesten dugu gure burua. Euskaltzaindian sartu berri garenak ezin dugu pentsatuan euskaltzaindiak abarkatu behar duela, ez tekiz bat euskaltzaindia izan behar duela, ez tekiz bat prozesuren ardatza. Ez. Euskaltzaindia da Iker eta Jagon. Bizain ditu, bat gehiago gorpuzaren inguruan eta beste euskara zaitzen inguruan. Euskaltzaindian ditu bere mugak eta gainera bere historia eta bere muga handia. Gauza bera, eragile bakoitzak ikusi behar du zein den bere ekarpena eta zein diren bere mugak eta tableroan ze pieza falta dan. Eta pieza bat falta bada, ez ezin dugu beti, eta pieza hau sortzen bada nola egiten dit niri. Igual bazen herrian pentsatzela. Eta gero epe laburrekoak, nik uste dut bat, Josuk esan duena, ez da, uste dut, karril politikoari utzi egin behar dugula lehan eta bultza egin behar dugula, eta alik eta behaztopa gutxien jarri, eta saiatu karril politikoa bultzatzen. Eta berra, hemen zailenetakoa da, euskalgintzak egiteko soerekin egitea nolabait hurbiltzea eta pedagogia. Izan dugun historiagatik eta ditugun sinesgarritasun arazogatik, hori dugula zailena, ikusi behar dugula gutako nork egin dezaken onduen hori, ez da, hori bat. Eta gero, presako gauzak, asko, hezkuntzan, oraintxe sortuko da, Euskararen Institutua EAEren kasuan. Baina uste, funtzeskoa izango dela hori, olako instituto bat, olako bat edo olako bat. Zatu egin behar du, olako bat sortzera, hezkuntzan dauden erronka guztiekin. Eta hola, beste gauza asko, presa asko diela, ez daudela bizpairu urte galtzeko, ez. Eta, esan. Bai, nik lehen oso zabalera eta oso ondira jo dut behar bada, galdera ere ala zelako, epe luzera. Eta epe luzera gauzak egiteko eta ari bagara jauziaz eta paradigma berri batetaz, uste dut hortze muga ondo finkatzea importantea dela.
Horregatik, oain hasiko naiz edukiekin, eta horren aurretik zehaztapen bat por alusiones. Idoia Mendiarena ekarri badut ez da esateko ni, baizik eta adierazteko hau da daukagun zorua. Ez? Gure nolabait diskurtsoan nolabait egiten gaituzten, ez? Hitz horietan guztietan hori da zoru garrantzitsu bat, eta uste dut oso gutxitan hartzen dugula behar beste aintzat eta ez paleude bezala egiten dugula. Eta nire ustez aintzat hartzez baditugu nekez egingo diogu edo emango diogu irtenbide egoki bat. Honekin batera jakina alderdiekin egon behar da, egoten gara, PSerekin ere bai, ez dago erresa, uste dut hori denok dakigula, ez dago erresa inun, bai? Ze hori da igual ez, eta berriro ere zorura eta paradigma aldaketara jota, ze zaila den, ez? Gaur egun, euskaltzaletasun aktibo baten kokatzea, politikoki kokatzea, ze euskaltzaletasun azkenean jarrera politiko bat da, hor kokatzea, izan ditzake, 20.000 kolore bere politikotasunean, baina jarrera politiko bat da, baina ez gure kontakizunaren galeraren edo pultxo horren galeraren parte da, gaur egungo ezintasun haue guztia, baina uste dut presente izan behar ditugula. Epe laburragora eta edukietara etorri, eta esan asko pozten naiz Euskaltzaindiko gogoetagunea hain koinzidentea izatea kontseiluak landutakoarekin. Nolabait, horiek dira, gure edukien ardatzak, eremu sozioekonomikoaren lanketan eragilekin eta sindikatuekin aurrera eramaten deguna, adibidez Siadekoren zera horren lanketaren parte izan ginen gainera, ikusten dizkiogu, era berean gabezia batzu borondate politikoa aipatzen zenuen Jon, gure aspalditik adierazten dugun kezka hori da, marrazkia oso ondo dago, baina gutxieneko araugintzara edo beste, erabaki politikoetara eramaten ez bada, nekez egingo du aurrera, baina dudari gabe, eremu sozioekonomikoa ardatzetako bat. Eta hor badaukagu, adibide bikain bat, borondate politikoa edukiz gero, zer egin daiteken, eta genero politiketaz ari naiz. Genero politika zeharlekorrotasunez eta lan munduan interbenitu da. Berdintasun planak daude enpresa guztietan. Hor, erabaki politiko batzuk hartu dira, politika publiko batzuk egin dira, pedagogia politiko bat egin da. Kapaza gara, hori da eskatuko duguna, hori da egingo duguna, hori sartuko dugu gure interlokuzioetan alderdiekin gaudenean, nik uste dut hori garrantzitsua dela. Hezkuntza, bai formala eta ez formala, baina bereziki hezkuntza formalean ere, badakigu hezkuntza legean ze prozesutik gatozen, ezta? Hor ere, badago proposamen bat, oso sendoa, ez kontseiluak, hau da, ez euskalgintzako eragile bakarrik landutakoa, baizik eta hezkuntzako eragile nagusien baietza daukana, eta gainera langileena ere bai, sindikatuena ere bai. Eta nolabait, badago, adostasun bat, Euskararen Institutu handi eta egoki horren bidea edo ikuspegia daukana, hau da, hizkuntza proiektuetan oinarritzen dena, baina ereduen gainditzean ere oinarritzen dena. Eta batzuk esaten dute, ereduak ez da hain garrantzitsua, ze residuala da eredua, baina beti hor uzten dugu diskurtsoaren zirrikitua. Eta diskurtsoaren zirrikitua da askatasunaren, norberaren askatasun pertsonalaren esku uztea. Euskara ikasteko edo ez ikasteko eskubidea. Hau da, paradigma neoliberala. Hori da, gizarte gisa behar duguna. Konpromiso zidikoetan ardura zidikoaren eremura eramango dugu euskararena ere? Hau, PSek adibidez, Espainiako estatuko beste eremu batzutan egiten du. Zer egingo dugu guk horra mugitzeko? Gai gara, galdera dira, baina, horre hezkuntza legearekin badago eduki bat, proposamen bat, oso zehatza gainera, institutu garrantzitsu batekin, hizkuntza proiektuak, ebaluazioa, bai hasieran gero, benetan berma dezagun bebi bat izan dezatela, bukaeran gainditu ditzagun ereduak.
Helduen euskalduntzea alfabetatzea, beti izan da estrategikoa, baina benetan migrazioarekin hain arduratuta baldin bagaude, estrategikotasun berri bat hartzen du. Eta ez da doakotasuna bakarrik. Helduen euskalduntza alfabetatzeak behar ditu gauza asko. Behar du batetik euskara ikasteko premia sustatzea. Behar du baita ere, datozkigun egoera berriei erantzuteko gaitasuna eta baliabideak. Metodologia berriak beharko ditu, ordutegi berriak, teknologia berriekin zer egingo dugun. Hori ere gutxi asko landuta dago. Behar du berrikuspena, baina landuta dago. Eta orokorrean, eta nik uste dute, gero hau atalkatu dezakegu, baina lehen ari zianean, ezagutza eta gaitasuna. Bueno, gaitasuna ezagutzaren parte dela esango nuke edo ezagutza handi bat, gaitasun handi bat. Hor zenbateraino da gogoeta eskolaz aparte, eta eskolaz kanpokoaz aparte, eta horre guztiz adoz, eta plan nazionala etorriko bada, txaloka hartuko dugu, hori da gure bidea ere. Baina gaur egun zertara, nun hasten da mundua eta nun bukatzen da, ez? Gaur egungo gazte batentzako hizkuntza praktikak nun hasten dira eta nun bukatzen dira, bai? Nola datorkio mundua? Eremu digitala, oraintxe laster batean, udazken honetan, eremu horretako eragileekin landutako hizkuntz politika proposamena aurkeztekotan gaude. Arritzakegu ereduak. Katalunian adibidez, Pacte per la Lengua, eta ez da perfektua, baina urrats batzuk egiten dira, bestea beste influencer eskolak aipatzen dira, eta dirua inbertitzen da, eta dirua jartzen da horretan. Segia da, 80etako edabide eta komunikazio sistema iraulita dago. Ez bakarrik euskarazkoentzat, baita gaztelerazkoentzat. Baina mundu berri badatorkigu horretan ere, ibiliko gara hor adi eta bizkor. Hoxe, baina importantea, jar ditzagun helburuak. Eta lehen esan dudana ezagutzaren unibertsalizazioarena, eta batez ere, eta berriro diot, migrazioarekin eta Euskal Herritar berriekin hain kezkatuta bagaude, guazen helburu zehatzak, irisgarriak eta hortarako baliabideak jartzera. Eta berriro ere, Kataluniako Pacte per la Lengua hartuko dute adibide. 1.000 hiztun urtean gehiago, marraztuta, hau behar da. Hezkuntza bideo egiteko hau behar da. Helduekin hau behar da. Guazen horrelako gauzak pentsatzera eta zehaztera, nik uste. Elkarri erantzun nahi badiozu. Bueno, aipatu dituzuen aurrera begirako zeregin guzti hauek ez, nola gobernatzen dira, nola egituratu behar dira, zer dagokio euskalgintzari egitea bide horretan, zer egin behar du modu paralelo batean gobernuak edo alderdiek, bai gobernuan egonda edo bai oposizioan egonda. Nola irudikatzen duzue gobernantza edo eredu hori? Ni hasiko naiz? Bai. Idurreren azkeneko ideiarekin, ez? 1.000 hiztun gehiago, ez? Bueno, hori izan daiteke gobernantzarako kontu bat, ez? Herri erronkak identifikatu, herri erronka zehatzak, ikusmira luzekoak, baino kuantitatiboki mobilizatzaileak, eta horren bueltan eragile instituzional, sozial eta bestelakoak lanean jarri modu kooperatibo batean hori lortzeko. Hori izan daiteke metodologia bat, misioetan norabidetutako gobernantza, horren politika industrialean eta hainbat tokitan martxan jartzen dena, eta izan daiteke modu egoki bat hori ere bideratzeko. Arlo instituzionalari lotuko natzaio, eta bi kontu nahiko nituzke aipatu. Lehen da bizikoa. Garrantzitsua iruditzen zait instituzioetan eta diez jaurlaritzan dagoen antolaketa aldatzen. Hizkuntza politika berri bat
martxan jarri nahi baldin bada, eta iruditzen zaigu sail bat izan beharko lukela hizkuntza politikak. Askotan aipatzen da lehendakaritzaren azpian, eta bar, izan daiteke, baina guk egokiago ikusten dugu sail bat, generalitatean dagoen bezala, gobernu kontseiluan egongo dena, 2 sailburu orderekin, 4 zuzendaritzarekin, bere lantalde osoarekin. Orduan, sail izaera ematea, uste dut, hizkuntza politikari bere garrantzia ematea ere suposatuko lukela, eta kudeatzeko, gainotzeko sailburuarekin koordinatzeko, eta bar, aukera emango lukela. Eta gero, egitura berriak behar ditugu, egitura berriak bere garaian sortu ziren, EITB, sortu zen ABE, eta horrelako egiturak sortu ziren, eta pentsatu behar ditugu, 21. mende honetan, 21. mendeko hizkuntza politikak aurrera eramateko zenolako egiturak behar ditugu. Eta horregatik, aipatu duen lan mundurako sozietate batena, espri dagoen bezala, edo iobe, politika industrialak aurrera eramateko, zergatik ez, lan mundu euskalduntzeko sozietate bat, zehatza, bere egiturarekin, bere zuzendariarekin, eta hori trakzionatzeko, eske bestela ez da egingo. Baliabide gehiago behar dira, lantalde, baina horrelako estruktura espezifikoak sortzen ez badira, ez dira politika publiko berriak horrela emango. Eta beste bat, adimen artifizialen esparruan. Zergatik ez sortu, zik biogune, zik nanogune dagoen, bezalako erakundeak dauden bezala, bertan hor, nanoteknologian aritzen diren erakunde guztiak parte hartzen dute, bai instituzioek, bai enpresek, guazen adimen artifizialean, euskaraz adimen artifiziala garatzeko, horrelako gune kooperatiboa sortzen. Bi adibide dira, gehiago ere egon daitezke, ikusentzunezkoen kontseilu bat adibidez. Baina, guazen horretan ere pentsatzea eta zenolako dispositiboak behar ditugun, eta hori ja epertainean martxan jarri daitezen, hori bakar. Oso bat egiten dut Josu Astidiak aipatutako kontu guztiekin. Nik uste oinarria izan behar duela gizarte bateko eragileak ulertzeakoan matriz hirukoitza behar dugula. Ez askotan matriz bikoitza erabiltzen dugu, publiko pribatu, eta horrek kriston kaltea egiten dugu. Publiko eta pribatu artean banatu behar dugu dana, euskal gintza ez da ulertzen, edo beste hainbat gauza, ez orduan badago pribatu lukratiboa, publiko administratiboa, eta nolabait esan da gizarte ekimenetik sortutako eraketa multzoa maila guztietan, hasi eiza elkarte batetik, Eliza Musulman batera eta ikastoletara. Orduan hor, hirugarren multzo horretan, jakin behar dugu publikoaren multzoa eta hirugarren multzoa, gizarte ekimeneko enpresen eta erakundeen multzoak nola lan egin, ez? Uste badagoela gero, 3 multzoietatik aparteko elementu bat lehen aipatu duena, gizarte mugimendua. Hori beste dimentsio bat da, eta ez daukazu derriot gizarte mugimendu potente bat, gizarte erakunde potenteak dituzulako, gizarte erakunde horiek oso erakunduta badaude, gure kasuan hala. Orduan, egia esan, ni autogestionarioa naiz, eta beti gure etengabeko diskursoa izan da, eta inkluso Ezker Abertzalean, eta bar, ez da bakarrik, Ezker Abertzalea instituzioen kontra zegoenean, ez instituzioen kontra instituzioa gureak izan arte, baizik, eta ez, instituzioek bere mugak dituzte, eta herri ekimenak bere mugak eta bere funtzioak dituzte. Orduan, uste dut herri ekimenetik sortzen diren erakunde eta enpresen lekua, gure gizartean, Euskal Herrian, ja bere lekua duela, eta hala irudikatu behar dugula etorkizunen euskararen eragiletza ere. Gobernu batzuk, aldiketan duen lanean, eta euskararen erakunde sozial, zibil, enpresa sare potente bat, euskarari azpigitura ematen, eta gero hirugarrenik mugimendu dimentsioa artikulatuta. Horra jo behar dugula. Gobernui dagokionez, batetik Josuk esan dituen sartu horretik, uste dut jo behar dugula ditugu 3 gobernu edo 3 esparruen arteko elkarlan sendoagora. Hori norabide moduan, ez? Bestetik, eta pixkat EAEra etorri izarren ez nagusiki,
guztiz ados, ez? Lehen planteatu dugun ardatz sistema horrek eskatuko ditu sozietateak. Ez dituzte lan eremuan uinaldi bat egin dezakegunik, holako sozietate publiko bat gabe, eta nik uste dut hor pausoak emateko garaia dela, eta karril politikoan hori planteatzeko bidea egin dezakegula. Nik uste diseinua dela nagusiki bi alderdi abertzaleen arteko hurbiltze handi bat, eta gero horrekin batera edo bateratzu edo hortxe nolabait soerekin pedagogia egin esateko, gutxienez onaino egingo dugu, ez? Eta beste horretan, beste horretan beharra da, zuretzat oso importantea da, guretzat 3. mailakoa da, 2. mailakoa, beste horretan igual etxi dezakegu, baina hor negoziazio politiko guztietan gertatzen den moduan, ez? Eta hau bereziki hemen esaten dut, badakidalako, ikusten dualako, 180 ezagutzen ditut, eta badakidalako gehien bat ezker abertzaleko kulturako jendea dagoela hemen, ez da? Eta ezker abertzaleko kultura uste gauza on asko izan dituela, baina gabezia handiak ere bai, ez? Eta maximalismoa kudeatzeko modu bat, eta bestearen larruan jartzeko zailtasunak, eta akordio sakonetarako, eta nik uste momentu honetan, segurazko ezker abertzaleko gidaritza aurrera dagoela, ezker abertzaleko masa baino, ez da? Eta ez dugula, hor arazoak ditugula, maximalismoekin, ez da? Eta egili gaitezkela amnistia eskatzen, konturatu gara bitartean borroka armatua martxan dagoela, eta hori iaia ari garela, benetan arazoak izan dira kultura honetan, eta honetan ere eduki ditzakegu, ez da? Kontuz maximalismoarekin, aurrera joan behar badugu, lan egin behar dugu, akordioak lortu behar dira, bai? Eta esaten dut, behi batetik, oso etxean sentitzen naizelako hemen, nire kasuan, PNV kantoratutako leku batean ere, etxean sentituko nintzateke, ez da? Orduan, zentzu horretan, ustot gobernuek egin behar dutela, egin tenari dire baino, askoz gehiago, baditugu adibide hona, nik uste Gipuzkoako aldundiak jarri dituela elementu hon batzuk, eta baina oso bat gainera idea horrekin, Euskarak sail bat behar du Jaurlaritzan. Sail propio bat, hizkuntza politika saila. Eta ez dakit zeren sailordetza, kulturan barruko sailordetza bat izatea, hori amaituen behar dela, baina ez horrekin titular bat egin dezakegu, eta esan, EH Bilduk sail bat proposatzen du, eta jakina, joko elektoralean sartzen da, ez da? Baina egin behar duguna da, saila lortu. Eta hori beste kontu bada, hori ja negoziazio politiko bada, ez da titular kontua ez. Bueno, pixkat hortik, eta gero gizarte erakundeena ere ikusi behar dugu, oso anitzak dira Euskaren gizarte erakundeak, eta uste, igual ez naiz hemen ura handitan sartuko, ez da, baina daukagun historia, eta momentu honetan Euskal Gintzaren enpresek PNV-rekin eta mundu ez abertzalerekin daukan sinesgarritasun maila mugatua da. Zergatik, dugun historia izan dugu, eta hala da. Orduan, sukalde lana egiteko mugak oso handiak daude hor. Eta gero bestetik, beste asunto bat aitortu behar duguna erakunde garen guztiok. Gu hemengo bakoitzak gara erakunde bat, eta badakigu erakunde horrek erakunde interesak ere badituen. Nik nire etxean hori asko pairatzen dut, ez? Beti borrokan, ez? Fakultatearen interesak, unibertsitatearen interesak askotan herri interesen gainetik, ez? Orduan, hori ere hala dago, eta politikariek ez bakarrik PNVek eta Ezker Abertzaleak ere askotan Euskal Gintza ikusten dute, logikoki sektore interesak errotuta dauen multzo bat. Eta hori ere bagara Euskal Gintzako. Eta aitortu behar ditugu gure mugak. Orduan, nik uste eragile, zentzu horretan, paperak banatu behar ditugula, baina bakoitzaren mugak jakin da. Bai, gobernantzari dagokionean, batetik, gobernantza estuan, hau da, botere publikoek egin behar duten horretan jakina, hori aspaldi proposatu genuen, sail bat behar da, horrekin guztiarekin ados. Baina gatozen gurera eta Jonek zabaldu duen bide horretara. Nire ustez, Euskararen normalizazio eta biziberritzea zerbait baldin bada gizarte eraldaketa da. Eta ni ari naiz gainera hemen lehendabizikoa reibindikatzen politika publikoak eta botere publikoen implikazioa behar dela. Gure gizarteetan, oraingoz orain, daukagun tresna eraginkor eta osoena delako. Baina jakin badakigu horrek,
beste hanka bat ere sendo behar izaten duela, hain justu ez bakarrik erakundeak mugitzeko, alderdiak ere mugitzeko, ze interesak orokorrean denok, esan edut, eta alderdiek ere baituzte, alderdi interesak, enpresaburuek dituzte enpresaburu interesak, bueno, esan nahi dut, eta gutako bakoitzak ere, baitugu gure interesak, ezta? Baina eraldaketa soziala baldin bada, nolabait, pieza guztiak mugitzeko, gizarte, eta hortan ados nago, gizarte mugimendu oso bat, hortara eramango dituena alderdiak, hortara eramango duena, nolabait gai honetan oso interesatua ez dagoen herritarra, gizarte ekimena da. Alde horretatik, kontseilua aspalditik egiten ari garen ariketa horixe da. Nolabait elkarrizketan jartzea euskalgintza, hau da, sektorea, eta mesedez ez dezagun gutxietsi, sektorea bera, esan nahi dut, uste dut badagola urte askotako jakintza metatu bat, praktika metatu bat, eta 60koetatik datorren olatu horren eragile nagusia dela, eduki ditzaken, beste zera guztiekin, baina uste dut hori esatea, aitortzea eta gaur egun ere azpimarratzea garrantzitsua dela. Besteak beste, eskuzabaltasun erabatekoz ari den jendez betetako sektore bat delako. Bai? Ze eremu horretako leku askotan dauden lan baldintzak, eta gainera hori ere ez da berez gertatzen. Horre erabakia daude, erabaki politikoa daude, estrategia daude, aspalditik datozenak. Orduan, hau ere, beste guztia esateko uste dut hau guztia ere esan behar dela. Baina, bueno, hori esan da, pixka bat, gure azken urteetako bidea da euskalgintza soziala, beste eragile sozialekin harremanetan eta dialogoan jartzea, hain zuzen ere, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuan, hor beharrezkoak, ez gerta daitezke baizik, eta beharrezkoa diren sinergiak elikatzeko eta lantzeko. Hori da, batu zaldatu prozesuarekin egiten ari garena. 110 eragile dira, eta batzuk esaten digute, atletikek sinatzen du hori ondo geratzeko. Bueno, baina zenbat gauza ez ditugu egiten gure eguneroko bizitzan ondo geratzeko edo ez geratzeko. Baina emaitza da, atletikek bere kapital simbolikoa jartzen dula, esanez, nolabait, prozesu bat apustu egiten dula, gizarteko herritar oro, euskaldunak izan behar duten, emaitza hori izan behar duen prozesu batekin. Eta erabilera normala izan behar duen gizarte batekin. Egingo du bere interesengatik, baina momentu honetan bere kapital simbolikoa jartzen digu. Eta dialogo horretan gertatzen dira gauza oso interesgarriak. Gertatzen da, badidez lehen ez aipatu dudana, hezkuntza legearekin gertaturiko prozesua. Edo lantzea 15 urtean administrazioa euskalduntzeko benetako plan bat egingarria dena gehiengo sindikalaren baietza daukana. Eta egia da horrekin ere, oraingoz, horrekin guztiarekin ere ez garela iristen alderdiak behar beste mugitzera. Baina hori gabe, uste dut, askoz ere nekezagoa izango dela inor mugitzea taula joko honetan. Galderen tartzea ireki aurretik nik azkeneko galdera bat botako dizuet, amaitzan juteko. Aipatu ditugu sektore ezberdinetako zenuketen edo, hizkuntza politika berri honen erosaketa horretan, eta nik orain botako dizuet. Eta elkarlanean, zein ekimen jarri daiteke martxan, zein prozesu, orain ja, hola... Bueno, nik ez dut alde horretatik oso ezer berririk esango. Gukain justu elkarlanerako eta batasunerako bokazio erabatekoa daukan prozesu bate daukagu martxan.
ez euskalgintzako eragileekin bakarrik, baizik eta hori gainditzen duten eragile sozialekin. Uste dugu hor badagoela zoru bat, ez da bakarrik oinarri filosofikoa, edukiz ere jantzita dator. Hori da guk orain arteko bidean landu duguna, baina jakina oso jabe eginda, momentu honek eskatzen duena dela, denok ere eskuzabaltasunez aritzea. Bueno, ariketa bat adibidez, botatzeatik izan daiteke SIADekok UEMarekin egin duen proiektzio demolinguistiko horri buelta eman, eta esan, ez? Hizkuntza politika jakin hauek aurrera eramaten baitugu ze eszenatoki sortu ditzakegu. Oda, prospekzio ariketa positibo bat edo egitea, bai? Eszenatoki egokiak visualizatu eta alderantziz. Eta horretarako zen nolako hizkuntza politikak eramango genituzken. Eta hori elkarrekin egitea. Elkarrekin. Eta mentzaudeten eragileon artean, beste batzuen artean ere bai, horrelako zerbait eraikitzea. Eta txosten hori izate. Hori oso lagungarria izango litzateke adibidez. Nik uste batetik elkarlana martxan badagoela, eta badaude zera harremanak eta kanalak eta bar, egia da hobeto intzakegula gauzak, ez? Ni igual abiatuko naiz kontraesan paradoxa batetik, ez? Batetik setipen bat eta analisi bat, eta analiziaino iristen den, baina bai intuizio bat esanez, gauzak dauden moduan eta datozen moduan, honi ez diogu buelta ematen. Ez diogu buelta ematen momentu honetako egoerarik. Bai? Momentutan gobernuan dauden elementuak, oposizioan jarrerak, kontseiluak egiten duena, euskaltzainek egiten duena, momentu, topagunea eta upa, momentu honetan egiten ari garenarekin, honi ez diogu buelta ematen. Hori uste dut, uste dut ala dela, eta oker banago, hoja da, ez. Bestetik, zera positibo bat, hau gehiago igual voluntarista puntu bat da, ez da? Baina ez datea, oraindik badago euskal komunitatean gizatalde bat, bai? Honi buelta emateko modukoa, bai? Eta hau da adibide bat, nik hemen ikusten ditut aurpegietan, jakintza asko dago, idurrek esan duen moduan, gaitasun tekniko asko dago, militentzi asko egonda eta dago, gazteak ez dira, bueno, baina gazte belaunaldietan ere badago minoria bat, engaiatzeko prest eta maioria bat, behintzat apoiatzeko prest. Osea, zuntzak egon daitezke, baina oraingo eskemekin uste dut ez dugula egiten. Orduan, bi gauza bat, uste zintzo jarri behar dugula mai gainean eta ajedrez taula osoa ikusi. Bueno, zuk zer egiten duzu, zer muga dituzu, zuk zer egiten duzu, zer muga dituzu. Zer egin dezaku elkarrekin hobeto, ze pieza falta da hemen. Nik sentitzen dut zintzoki hori egiteko garaia dela. Aitortu behar dut azken urteetan, penaz ikusi dudala erakundekeria desente euskalgintzan. Bai ez? Hau lehenago esan genuen, hau esan dizut oso ondo, baina nik guri gu gehiago daula kea idelo mio. Eta orain dela 10 urte kriston inpaktua egin zidan Eusko Jaurlaritzako betiko hor 40 urte daraman teknikari batek ikusi dituenak pasatzen aurretik euskalgintzako guztiak eta mota guztietako kolore zerak, politikoak, esan zidanean, Jon, sentitzen dut hau esatea, baina gure hartan gelitu dela, baina ez dut nik esan, baina niretzat azken aldian euskalgintza da, kea idelo mio. Eta ez goaz aurrera horrela. Hau da, badakit ez da hola, eta idurrek esaten denekin guztit bat egiten dut. Zeman militantzia, ze soldata, ze egiten ibili garen, danok, azken 40 urtetan, baina uste dut, mai gainean jarri behar dugula denok, esan ez, ze pieza falta da, zer egin dezatu bakoitzak zintzo, eta egongo dira, argazkian aten nahi dut, goazen argazkiak banatzera, goazen meritua denoi ematera.
inork ez ezan hartu protagonismoa. Baina uste dut, egin behar dugula, idurrek esan duena, ez da esan duzun bukaera, baina eskuzabaltasun. Eskuzabaltasuneko momentua dala egitu zait, eta gu, beti gure barruan daukagun sektarismo dosi hori, uste dut, jeisteko momentua. Nik gauzatxo bat, teknikari batek hori esan izanari nik ez nioke nik. Ja. Kategoria politikorik emango inundik eta iritzi kualifikatuarenik ere, ez? Eta horrekin lotuta, nik kezka bat badaukat, batez ere momentu honetan jokaleku politikoa nola ari den jartzen, eta uste ez dela inorentzako ona, ez zait iruditzen ausazkoa denik momentu honetan, azken 10-15 urteetan ibilbide bat egin ondoren, jaurlaritza honek, badakigu, eta denoi iristen zaizkigu, jaurlaritza bera bere baitan ere ez da otorroso bat, eta lehendakari alde batetik doa, eta lehendakari ordea bestetik, dana dalakoak. Baina, uste dut, ez dela, egoera honi bat ere buelta emateko egokia, Euskararen aholku batzordetik euskalgintza soziala kanpo geratzea. Geratu den bezala, hor, erabaki bat dago, eta jaurlaritzako kide batzuekin, entzun behar izan ditugunak, entzun da, gainera, oso modu zeran, ez? Jatorrean, espresatuta haiek guri, ez? Bilera horietako batzuetan. Kezka da, uste dut, azken 10-15 urteetan egin dela bide bat, eta gobernantza bide bat da hori, konfiantza bide bat da, eta oso ondo asmatu ezin gabiltza zergatik, haiek ere ez dute azaltzen, ez dute azaltzen, ez dakit, hemengo askok izango dituzue momentu honetan harremanak. Baina ez dut uste ona eta egokia danik. Ez, ni horrekin guztiz bat. Kontseiluak egin beharko lukela, ez da igual zehazki, kontseilua dela falta den euskalgintza sozialeko jende bat, bagaude edo badago, edo ez dakit buruz ez. Egia da, oso detalle, ez da detalle ona. Horren alde ona da, Euskaren aholku batzordea ez dela organo erabakigarri eta oso funtzional bat, orduan ez dela kristona galtzen duela, baizik kontseilua, baizik eta. Nik bitzazu eszeptikoa naiz Euskaren aholku batzordearen funtzionamendu eta gaitasunekin. Bai, baina hor erabaki badago zerbaitena, ez dakigu zerren, jarrera baten adierazpena da, guretzako kezkagarria dan jarrera bat. Hor, eta hori igual setasunetan sartuko gineateke, baina egia da baita ere, eta hau ere oso gutxi reklamatzen dugu orokorrean denok esango nuke euskalgintzatik, ez? Aurreko legegintzaldian egin zen prozesu bat oso luzea, oso kostosoa imaginatzen dut, ez? Euskararen zera ekintza plan berria egiteko, aroa izendatu zena, eta ez dakigu ezer horri buruz, ez da? Zenbat gauza ditugun askotan, eta gero, guri esaten zaigulako, euskalgintzari esaten zaiolako, ez dezue asmatzen, ez dezue egiten, ez zarete egokitzen, ez? Hori. Igual, barkatu, esan duenagatik, hauxe, aholku batzordekin zer ikusia dauka, eta igual, esan nahi nuen gauza batekin ere lotura du. Euskaren aholku batzordean, aurreko legegintzaldian, nire dakidala, bestela zuzenduko nazue, baina uste dut Ikerren hemen dagoela, sortu zen lehen aldiz lan eremuko azpi batzordea, eta lana Euskaren aholku batzordean zerbait egiten bada, azpi batzordeetan egiten da. Eta Ikerri kontseilukoei esan zitzaien azpi batzorde hori zuzentzeko, eta behen arrazoiengatik kontseiluak azkenean erabaki zuen ez sartzea, eta haren ordez, ni ez nengoen Euskal aholku batzordean, ni Ikerren ordez, Iker Salabarriaren ordez, eskatu zidaten sartzeko. Eta, prozesu, 3 urteko prozesu bat egin dugu, lehen aipatu duena egiten, ez da? Hemendik 10 eta 20 urtera, enpresetan eskala handiko, euskalduntze prozesu bat sortzeko,
irizpideak, printzipioak, numeroak, adierazleak eta sortzen, ezta? Bueno. Ni oso pozik geratu naiz, baina begira, polita izan da zein izan den eskema lan egiteko. Eta uste dut, beste kasu batzutarako ere, hau dela ikusteko, ze leku ikusi behar duen euskalgintzak, ze leku gobernuak, eta ze leku gizarteko beste elementu batzuk, ez? Zein egon dira batzorde hortan? Batzorde hortan egon dira, dakidala, EH Bilduk ordezkaria, PNVko ordezkaria, LABeko ordezkaria, ELAko ordezkaria, Confebaskeko ordezkaria, Euskalit edo olako bat ordezkaria, hemen egongo da norbait taldekoa eta bestelako gola idazue, Emuneko ordezkaria, nabai kontseiluko sektore horren ordezkari, bueno, olako jende bat, ez da? Orduan, txostena ditu, ez dakit, 30 bat horri, lehen horrian daude, printzipioak eta bar, eta zergatik egin behar duen jauzi bat, 5 arrazoi bide potente, zergatik jauzi erraldoi bat behar duen lan eremuan, hori nola egin liteken, zein diren printzipioak, eta gero, ziadeko egindako lana, 10 eta 20 urtera, nola jango diren enpresak sektore sartzen, eta zenbakietaraino, eta zenbat diru gastatuko den, hemendik 2020 urtera arte. Bueno, eta gero dago erantzkin bat, bereziki, espreski galdetu geniona sektoreari. Zanez, bai, baina sektoreak hemen badu zerbait esateko, ze hau dena nola egin behar da. Honek, ze sektore eskatzen du, ze eskatzen die Emun, Eluiarrei, bikoiztea haien enpresak, beste enpresa bat sortzea, Josuk esaten duen moduan, azpierakunde publikoat sortzea hau egiteko, nun eukiko dugu euskara teknikarien arrobia hau dena egiteko. Zer esaten du sektoreak, orduan sektoreak, sartu du bere erantzkina txostenean. Nora noa? Politika publikoak pentsatu behar ditugula, azteko ez derrigorrazieran sektoretik, sektoreak hitza dauka, baita ere hitza daukate industriek, enpresariek, sindikatuek, eta batez ere, alderdiek. Suposatzen delako, eta ni naiz inoiz izan alderdien zalea, baina orain, uste dut, askoz errespetu gehiago diet alderdiei teorian dagokielako interes orokarrari begiratzea. Bai, gizarteko sektoreok, badu sektoretik begiratzen digu zerai, eta alderdiek begiratu behar dute harago interes orokarrari. Ez da orduan, uste dut, zentzutan purate eredugarria izan dela, euskararen lan eremuko bizioa nola eraiki den, eta hartu dugu parte denok. Gero egia da, Confebask hasieratik atera egin zen, bale, dutana ezin da. Horra hoi, iretarten egon ez. EH Bilduko ordezkari moduan. Confebask atera egin zen, bueno, dena ezin da, eta batzutan, ikusi behar da, Confebaskekin ez genuen kontatu, baina zentzu hortan, uste dut, ematen digula irudi bat nola egin litizken gauzak, ez? Ez nik aipatzearen, Euskararen aholku batzordean, Euskalgintzaren kontseilua ez egotea, ez da posible. Eta jauzia gara ere nola planteatu den, errespetu guztiarekin, baina ez gera ondo hasi. Ze gainontzeko eragileok, nidakidala ez dakigu ezer. Eta iruditzen zait, kritikak egiten ditugunean, hor kritikak ere, kritika orekatuak egin behar ditugula, ze gertukoenekin oso zorrotza gera askotan, baina gero jaularitzak eramaten dituen politikekin edo horrelako erabakiekin, nahiko epel edo oso epel jokatzen dugu, ez? Eta horre ere nik uste dut, denok ere badukagula zer ikasi, ez? Eta alderdiekin ere, nik ere sentsazio hori badaukat askotan, ez? Naiz eta alegina handiak egin gero, danak zaku berean esartzeko joera daukagu. Alderdia bertzaleak oroa, eta ez, alkatu baina ez. Eta epe motzen, nik bintzat, golako gauzak naiz onartzen hasiko. Ze, gauzako beto ingo ditugu, edo kerrago, baina alegitzen ari gara tope. Eta orduan, horrela eskatuko nuke, mesura pixka bat, edo oreka pixka bat, ez? Eta gero, gogoetak ere aurrera eramaten direnean, Euskalgintza osoaren ekarpenak ere kontuan hartzea uste dut importantea dela. Eta, adibidez, gogoeta gunean, nik faltan hartu dut, adibidez, feminismotik, jende askok egin duen ekarpen handi bat, eta beste asko, ez? Orduan, nik uste horre ere, ikuspegi zabala hartzea denori ere badokigula. Bat natoren, ikuste jaurlaritzak ez dela ondo hasi. Ez da ondo hasi.
kontua da, ia badagon entzuten ari dela momentu enten, entzuten, ondo, hori hola da, baina uste dut hasiera eta kokapena eta sailaren falta eta guen zai, uste dut hasiera motela izan dela, baina ia zer egiten dut. Eta ez dut uste nik bintzat hortan ados, uste dut igual guri ez dauk igual alderdiak kritikatzea, ez da? Baina kritika egitekotan orekatua ezin da izan, osea, bakoitzari berea. Momentuz, bintzat Euskaren gogoeta gunetik, ezer aurpegiretzekorik ez, EH Bilduri.